eta gainera junior mailan garaipena lortu duzu, sensazio bikainak supongo, nesta lasterketa Maitek eta Goretik indute. Bai, hori da, ondo sentitu gara, aste bat ostean pista entrenatu ostean, eta gaur etortzen ginen ona entrenamentu bat planteatzeko kanpeonatoak prestatzeko, eta hori oso ondo sentitu naiz, eta hori, garaipena lortu dut, oso gustora. Indartsu izan zera, seguro, talde nagusiaren onenean mantentzeko? Bai, Goraka azkenengo errepetxoan Noemik eta Naia Mangak pizka bat atera da digute, baina gero releboka hasi gara eta berak hartu diegu eta azkenean esprinan garaipena lortu dut. Zorionak. Eskerrik asko.